Ongi etorri, hau Limbo da. Zuekin, Aitziber Grados. Ongi etorri, denei, placer bat da zuek hemen izatea, ikustu duzue, hau Limbo da. Ni Aitziber Grados naiz, altxasuarra, hau paltxasu, ezin dira denak gipuzkoarrak izan, klaro, behintzate, aurkezlen nafar bat jarri dute, ba, ondo. Ba hori, altxasuarra, 25 urte, mende laurdena, 25 urte, wow. Eta metro laurdena ere bai, zergatik ez esan, ikusiko zenuten. Bueno, ikusi ezakit ikusi duzuen, igual mikroskopio batekin bai, baina ez zenuten ekarriko, ez duzu ekarri ez, pena. Bueno, entzutarekin konformatu, listo. Aitortu behar dizuet, hemen umorea izango dugu, baina dena ez da umorea. Dena ez da umorea, ze umorearen gainetik ere gauza importante asko ere badaude. Jakingo duzue, telebista betetzen dugunok, ardura sozial handi bat daukagu, eta horregatik lantalde osoaren izenean hitz egin nahiko nizueke, bai, gertatutakoaren ostean ezin gara isilik geratu, eta horregatik erabat eta inungo ambigotasunik gabe kondenatu nahi dugu, Bizarrunak taldeak oholtzara itzultzeko hartu duen erabakia. Ez zen batere beharrezkoa. Horekin txalo bat, eta azteragoaz. Ongi etorri Limbora! Hasieran aipatu dut, bueno, oraintxe, de hecho, metro laurdena, mikroskopioa, Aitziber. Kuriosoa da, baina datorren gonbidatuak ere deskribapen bera erabili lezake. Besterik esan gabe, agurtu egingo dugu, Aitziber Garmendia! Wow, Aitzi, zemuz. Ondo. Backstreet Boys! Everybody! Hora nere nerabezaroa. Bale. Bai. Ezagutuko dute hemen, ez? Ez dira ingazteak batzuk. Bueno, ez batzuk. Buru soilatzuk badaude. Zeiek ezautzen du Backstreet Boys, baina bizi izan du. Ondo. Bale, familia nago ikusten. Bai, badakizu nire ametsa betetzen ari naizela. Zeba? Aurkezten saio bat, zu gonbidatu. Eske, ze gehiago bizitzari. Ondo ordaintzea, lan hau. Hori importantea da. Eseriko gara, nahi baduzu, eta elkarrezetarekin hasiko gara. Bale, oso ondo. Badakizu, entrevista hau prestatzean konturatu ginela, Aitziber Garmendia Mendizabal zarela, AGM, eta nire bai, AGM. Aitziber Grados Muñoa. Ostras. Wow, ze fuerte. Antzekotasun asko dauzkeu, Bai. Oantxean hor izketan nahi nintzen da, etorri zait burura, La Sustancia ikusi dezue? Ez. Piskat bai, Igual... Piskat La Sustanciako biok izango bainake. Azaldu hau, ze horratzean La Sustancia etorri zaizu burura, igual... Ez. Vale. Ez, eske pelikula ikusi izan bat zenu, jakingo zenuke, nundin, eske horratzean zerbeza tristea bat ez eta hartu, hor neon urrepela edaten. Baina ikusi zazu pelikula, eta badauka inspirazio puntu bat. Eta zergatik okurritu zaizu La Sustancia berez? La Sustancian, ez dut spoilerrekingo, baina... Edo bai. Ja, bai, igual da, Demi Moore da protagonista, Demi Moore ni izango nintzateke kasu ontza. Claro. Pintxatzen dio bere buruari sustantzia bat, eta hemen bizkarrezurretik ateatzen zaio bere ni berri bat gazteagoa, mejoratuagoa. Orduan, ni berri hori zu izango zinake. Joder, Aitziber. Eskerrik asko. Azkeneko lanak, dakidara da, Arizona antzislanarekin zabiltzala, Jon Plaza olarekin. Oen dela gutxi estrenatu dugu, eta ia astebururo gabiltza horrekin, eta berria ere estrenatu dugu Tantaka konpainiarekin. Eske izen burua oso luzea, baina esan inbarroket osorik. Esan. Badakizu plastikoz koloreak sekula ez direla bizi izan, ezta?
Eta kartelean nola idatzi behar duzu, siglekin? Claro, kartelen argazkik ez da ozetzan kabitzen, letra die. Bai. Azkenean ingo dugu gaur egun ikenan moderno hori, sigla bakarrik jarri. Eta listo. Eta jazta. Eta nahi duenak ulertu dezala. Oida, ulertu dezala. AGM-rekin moduan. Oida, bai. Izan gintezke, Akademia General Militar, adibidez. Ostra, hortan pentsatu gabe neon. Sargenta zarazu? Bai. Bai, Bai, ez dut ematen baino, oso sargenta naiz. Batetik egunera? Galdetu plaza hola. Batetik 10era, 8 bat, 100 ona daukadanean. Eta 10,5, kruzautan naunen, bai. Vale, Arizona eta Muertos SL, ere bai. Bai, oida. Zertazoa? Muertos SL da Movistar Pluserako telesail bat, 2. temporada emititu da oantxe, edo zintzilikatu da. Eta da, enpresa bat, funeraria bat daraman enpresa bat, eta funeraria hartako langileak gea gu denok. Orduan, egunerokotasuna, heriotzaren inguruan umorea egitea, bai, pixka bat, nik uste Muertos SL-en eona izenetik, tanatorioak diferente ikusten ditu. Joder, haitzi. Hori lortu du, eta oso gauza positiboa da. Bara ez sartzen da, tanatorietan barrez edo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ez, enaiz barrez sartzen, baina imaginarioak eramaten hau beste leku batea, eta askotan badakizu leku hietan eganin behar dezula zure imaginarioaren beste puntu batera, zu erosago sentitzeko, eta hori lortu du, adibidez, telesaio honek neregan. Oso limbo. Bere aldetik ere bai, ez? Oso limbo. Muertos S.A.rekin zer ikusiri dauka? Ez. Muertos S.A. esan dezu, Monstruos S.A. Monstruos S.A. izan daitek ere bai. Ez. Bai. Nola ulertzen gehan, gure artean, eh? Ez que biok bat geha. Bai. Bueno, biok egiten dugu bat. Ez dauka. Baina izan ziteken. Bu, izan daiket, bu! Oh. A ber, egin berriro? Bu! Osea, monstruosiako... Txikitsua, koletaduna... Ni dakit zintxanena egiten... A ber, gin. Baina bakarrik da... Ua! Ez dakit gehiago. Muertos S.A. Monstruos S.A. aipatu dugula. Bueno, balio dezake. Galdetu nahi nizun, ia zuk txikitan bertsolaria izan nahi zenuen. A ber, nahi, bai. Ahal, ez. Orduan, gelditu zen aborto moduko gauza batean, bai. Bai, nahi nun da intentzioa jarri nion, baina xeo-xe irabazi nun eta ja hortik aurreako etzan etorri. Zate talentu ikortako. Bide bat daukagu, etorkizuna txarra igual, bertsolaritzan, baina hasierak onak izan omen ziren. Ikusi egingo dugu. Neskatxak kantatuko dituen bertsoen gaia, hauxe, zarata gehiegi dago, herri hontan. Alkate jauna, hau konpontzeko, ditugu zen baita legin, herri honetan badago eta hainbat sorgin, mozkorrugari maledukatu eta drogadito zikin, gubiok hemen bakarrik ezin dugu ezer egin. Beste bat! Eske, zer jefa! Niko batzen naiz, hoi kantatuta gero, amak etxea biten galdatu zitela. Zuk oidana nun ikusi zu. Claro, zaldibikoa naiz, zaldibitik atearen gabe, eta errepente mozkorru guari maledukatu eta drogadito zikin, ez da, baina, ume hau, nun egon da. Ez dakit. Ze ona. Guk lantaldean daukagu investigatzaile talde oso on bat, eta ikerketa bat egin dute, eta konturatu dira bertso horren harira, zaldibiko alkohol eta drogomenpekotasun tasa aldatu egin dela. Ikusi egingo dugu grafiko batean. Grafikoa daukagu.
Beitu, hor ikusten dugu, ehun biztanleko Zaldibin, nola dagoen jeitsiera nabarmena, ez? Zorionak Aitziber, bertsolaritzak izarta eralda dezake. Eskerrik asko, bai. Dena den, hor drogadikto jartzen do, eta nik esan un drogadito. Osa da, drogatuta baina gutxiago. Bai, drogadito, ez da como... drogadito. Baina, itxano, porque beste grafiko bat daukagu. Vale. Zaldibiko hau da, baina konturatu ziren, zaldibiarrak antza, ordiziara joan zirela. Ze ordizikoa, hauxe da. Igoera, bale? Ehun biztanleko igoera. Ondoko herrira. Bota zerituzten ordizira. Bai. Bueno, dana ezin da. Dena ezin da. Esan zeridan, hola, telefonoz, aritu ginela, zu eta ni. Bai. Beste egunen batean aurrez aurre ere, bai, bale. Zure aitonarekin zerbait. Eskolara bidean. Ah, bai. Bai. Hori nik uste Euskal Herritarrek jakin behar dutela. Bai, nik uste dau jakin behar dela. Bueno, nire aitona hartzaile zan. Antonio, hartzaile, eta eskola juten nintzen behakin ni eskolan utzitak geho, aprobetxatzezun ardintzako belarreta juteko, eta hola. Orduan, juten nintzen bere karretilean eseita, eta sega hemendik bueltan, nola. Osa, hoi gaur egun, servizio sozialesek, ja ez neon nire familin. Baina, momentu hortan, inorri etzitzaion peligro bat iruditzen, egidan ninitzela oso ume obedientea. Eta esaten maziten, horre onda geldion, nik geldioten nintzen. Eskola jatzen nintzen, karretilate jetxi eta eskola. Eta bazion mutiko bat, epelak ematen zizkitena eskolan. Ni baino txiki guazen, baino kristonak, eta ja bildurre hartu nion. Eta aitona izan nion, aitona eske joitzen hauta, zein jotzaituta horrek, eta aitonak, zeratik jetxin nindu. Torri izan, mutikoa txiki, Honi berriz ikutu ezkio, hor segea ikuste aldek, eta eta horrekin belarri muturre ebaikoi. Txalo bat, emako digo Antonio hori. Eningun berrize... Amenaza efektiboa hori izan zan. Oain, moralidadean barrun dauno ez, niko izate paituko, baina nahi balio izan zian. Balio izan bazizun? Bai. Perfecto, ondo. Jarri Antonio bezalako aitona bat zure bizitza. Jarri Antonio bat zure bizitza. Besterik gabe. Nire aitona ere, bueno, zera indarra. Abandonatu gintuen basoan, behin. Eta goratzen duzu, Julen, bai. Bai, ni... Zure familiko ma dago hor? Nera naia, hor, Julen. Txalo bat. Bai, abandonatu gintuen mendian, bai, anaia, lehengusua nik igual 5 urte, oza, super txikia, orain metro laurden, 30 zentimetro, más o menos, bai. Eta zagarrondo bati, jotzeagatik, makil batekin, abandonatu gintuen, eta baserrira oinez, igual zer, 25 kilometro edo... Gutxiago? Bueno, karo, nire 30 zentimetroko pausoak... Txikiak ziren. Bueno, besterik gabe hori. Haupa aitona gipuzkoarrak eta sin más, txalo bero. Baina ondo iritsi zineten etxera? Bai. Ni aitxonakin jute manitzen, venga, aitxonata zitzen! Jute manitzen ardikin, nekatzen nintzenean mendin, esatzen, horko putre horre pentsatuko do, arkuma gaixoa zehala, eta ea maningo zaitu, ostia, eske amenaza bikin ez dio. Hoi zan, Antonio. Gaur egun psikologoek lana daukate gauza horiegatik. Astero terapia. Uste dut lehen, jo hasi baino lehen, baten bati esan diotela kronometro lanak egin behar dituela. Ez dakitala den, bai? Kronometralari ofiziala, @kronometralari ofiziala daukagu, bale? Zure izena nola da? Unai, haupa Unai, txalo bera bat. Orain, kronometroa garrantzitsua da, ze, Aitziber, zuk esan zenidan, suposatzen dut egia dela, konfirmatuko dugu orain, julajopean oso ona zarela. Oso pro nintzen, ez dakit, jarraituko deten izaten. Bale. Bai. Eta gainera, jakin behar dute, esan zenidala, baina edozein julajopek ez dit balio, eh? Ez, eske batzuk izaten die txiki, xastar batzuk karga behar du, julajopak. Karga. Bai. Orduan gurpil batekin egin. Baita, bai, haundia izan. Probatu dezakegu, atera dezatela gurpila. Ez. Julajopa daukagu hortxe, hartu egingo dugu.
Ia ba. Kronometralaria prest. Zerrik asko, Jone. A ber, txoina, urrun. Ja, hemen sartu bat, bale? Oso ondo. Ondo ez? Bai. Bale. Badaukazu hola teknikarik jakin dezaten ikuslek? Ez, teknika da, gorputza uste baino gutxiko moitu behar dela. Bale, itxoin. Bale, itxoin. Ni galderak egingo dizkiot, bale, ados. Osa, nik hemen barde zure galderak erantzuten? Hori da, Bale. hori da. Kronometralaria prest, guztiok batera egingo dugu 3, 2, 1, aitzia egingo zara, Bale. eta nik galdera. Bale. Eta alba duzu ja, igo, lepora. Bai, no pues... Aukera bada, añona bazara. Bale, saiatuko naiz. Bale. Bueno, igual ez da zure mesedetan hori, Zuk ikusi, erabakizuk. Bale. Hasi egingo gara. 3, 2, 1, denbora. Bai, galdera, koño. Bajo, Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Zein da zure kolore gustokoena? Morea. Zure txartelaren pin zenbakia? Nere txartelaren pin zenbakia? 1, 2, 3, 4. Instagrameko kontu gogokoena? Benetan zabiz. Nire palo! Ez da hori, kids getting hard, ez? Kids getting hard! Bai, Venga! Zure defektu handiena? Inpuntuela naiz. Bai, Bai. Nire bai. Ze mania dituzu? Jendeak jatean hotxaiten dunen, jota akatu ingo nuke. Misofonia esateo mentzaio. Misofonia. Cuando serás mía. 6 bideo 38? Oiba, belarritakoa. Aiba! Hula jopa honekin! Denbora! Ondo, oso ondo. Bakizu zati ebilo nahi zen, Bai, nire errua. Ez. 6 bideo 38. Osea, ni naiz pato bat matematikatan. Vale. Ni zuzenbidean matrikulatu nintzen matematikarik etzeolako. Benetan, psikologia nahi nun, baina bazeona asignatura bat probabilidad, estadistika olako zora, eta arzen nun, ez. Tordu zuzenbidean matematikak etzeolako, bai. Orduan, personalismoan gradua egiten ezaken? Ez dago matematikari. Hain txarra ez bani. Bale, oso ondo. Txalo bero bat, haitzi berri. Eta, ikusiko dugu, zenbat denbora egin duen Aitziber Garmendiak? 59 segundo. 59 segundo! Ia minutu bat. Ojo! Ia minutu bat. Honek, balio dezake, behar bada ezakigu noiz, beste gonbidaturen batek, ia superatzen duen, ezakigu egingo dugun, baina bueno. Eta gauzat esango dizu, superatzen hauten bakoitzean, pikauta etorringo naiz, bale? Bale. Porque, claro, eske, hoi asko da. Baina ordainduta. Ez, ni etorringo naiz. Gratis. Pikauta. Vale. Orain, saioko lehenengo kolaboratzailea izango dugu, beste gipuzkoar bat. Zu Aitzi geratu gurekin, ze gipuzkoar bakarra ez da nahikoa, bi nahi ditugu. Eta besterik gabe, paso emango diogu, Ander Malbadiri. Venga, egin. Gipuzkoarra zea. Hau da, testiko bena hau da. Zemuz, ondo. Bai, ikusleek jakin dezaten, ez gara ezagutzen, Labriten koiziditu genuen, behin, pelota zaleak gara. Horrek asko elkartzeu pertsona. Asko. Labriten horbaitekin elkartzeu baldin mazeia, badagizu fidatzeko mukoa den edo ez tan. Batez ere komunetan. Eta ni jakinu Aitziber ez dala fidatzeko mukoa. Hartuko dugu lekua, ondo iruze bazaizu, Eta, Malbadi, ze karri diguzu? Konta diguzu. Bueno, ez dut asko disimulatu nahi izan. Karri dizuet, Gipuzkoarontzat erreferentea dan aldizkaria. Ez dakit ezautzen duen leheno, Backstreet Boys azaldu da, Superpop, noski. Nerabezaroa, superpop, referentzi puntu bat badauka superpopetik, baina kasu honetan izena da nahiko plof. Gipuzkoarra izatea, nahiko bajoia dalako. Baina, bajoia da Gipuzkoarra izatea, revista aldizkaria justu kontrakoa da. Ikuste duzu, edukiz karga inda daola, deneti dao, elkarrizketak, jolasak, testak, edo mendiko ze arropa da, ipurdi honena egiten digun. Igandetan ze jantziko deu. Ez hori bakarrik, danetik ikusten dezue, eskantzia gaiu moñoño bat ere bai. Hau, Gipuzkoarron batek beti drama poltsikuan. Eta, bestea beste,
arreta eman diten joku da, hemen azalduan, ez egit oso ondo nola ahoskatu behar genduken hau, erakutsingo dizuet, ez dakidan, Julian Jantzi o Julian Jantzi o Erantzi, ez da? Bueno, enten ditu ez zuen. Eta, nik uste ja, aldizkaria goiti bera repasatzeko, bada test bat, Aitziber, zuri itea gustatuko litzaitekena. Embarazo testa edo? Nik ez dut txortan egiten, osea, ez da, ahorratu izagegu. Tzijoan horti asuntoa, ez da, norbere gipuzkoartasun maila neurtzeko test bat. Ojo! Badakiguzu altxasu arrazeala, baina izango dezu zure, ez? Osagai gipuzkoarra ere, Bai. Eta orduan, leheno, indio zuala muzko galdeketa bat garmendiai, ez da? Bai. Zeiru itzen, testa hau alkarrekin ite baldin badeu, galderak bota, zuk erantzun, da, bueno, a ber... Vale, ondo. Bai. Bai, perfecto. Bueno, lehenbiziko galderakin hasiko gea, zein da zure edari kombinatu gustokoena, danik 3 aukera emango izkizu. 3 bakarrik? 3 bakarrik. Vale. Hoien aurtean aukeratu beharko duzu, A, gintonika, Aha. B, patxaran laranja, Butano bezala ere ezaguna. Butano, bai, egia da. Eta C, txirriz klas. Boa. Hori Gipuzkoar egia da, txirriz klasa. Mina ematen dit, baina esango dut Butanoa. Ai, ama. Bai, porque... Ni momentu ez dut esango zenba puntuien, eh? Vale, bai. Apuntatu guet, B. Bueno, eta 2000 markadakontzako orgasmo falta zan horrean. Ojo! Hortzean orgasmo kiwi, zeon baita. Ez nun probatu. Geoa etorriztan. Vale. Bueno, urrengoa. Jaunartzea egin duzu? A. Ez? Vale. Ja, ez da? Beste bi daude. B. Bai, oparien gatik. Eta C, bai, amona gatik. Ezin da bien arteko mix bat egin. Ezin da, ze bestela testa izorrotuko jazu. Vale, C da. Argita garbi, bai. Amona gatik. Amona, bai. Bueno, segingo dugu. Bai, jarraitu. 3. Nongo musika estena gustatzen zaizu gehien? A. Espainola. B. Gipuzkoarra. Edo C. Naparra. A. Espainola. Barkatu. Osea, eskalduna ere bai. Barkatu. Zure nahi hola da. Badakizu ez zeintzan erantzunik Gipuzkoarrena? Naparra. Venga, urrengoa, EHZ festivalean egontzara noiz pat? Eman aukerak, ez? A. Bai, kanpin dendan. Ez da oso Gipuzkoarra. B. Bai, Berlingoarekin. Osa ez lagun, Erasmuseko laguna, baizik. Kotxea. Ta C, ez jauna hartzen garaia izaten delako. C. Bai. Bodak ez dit gustatzen jaunartzeak bai. Amonagatik, eh? Bueno, bukatzen nahi geha, azkeneko bi geldiz zaizkigu. 5. Zure ligearekin zaude, baina berandu da eta etxera joan beharra duzu. Bihar goiz esnatu behar duzulako. Zer esaten diozu? A. Ez errez, esan dezala berak lehenago. B. Gabon edo ondoloin. Vale. C. Goxoloin. Ze gogorra azken hori, Ostras. A, esango dut. Bai, esan dezala. Bai, nahiko orgullosa nahi zentzu horretan. Bai, eske goxoloin... Ja ez duzu goxolo egiten. Hori entzuneta gero. Bai, erosat izuten, bueno, agur gaizto portatu. Ni jakingo ezein behar duten, ez? Moderno plantak egiten, bueno, gaizto portatu, que asko. Azpidura horrekin. Bai, que asko. Gaizto esan zailo. Bueno, daia, rematatzeko, zenbateraino iruditu zaizu gaizki, test honetako 3. aukera, C izatea. A.
Berdin zait. B. Molestatu dit, baina isildu egin naiz. D. Horrela hobeto. D esango dut, bai. Da 0, amabi, da bost, amazazpi. Bueno. Ba, erdiparen bezala. Zer da hori? 10 da 20 puntu artean, danak ez ditut irakurriko, Vale. Zure diagnostikoa irakurriko eta Itziber. Vale. B2 ega, erdibideko Gipuzkoarra. Ez da gaizki. Ondo. Batzutan top egontzea, da beste batzutan 0 askotxo pilatu itezu. Txirriz klasa ez hartzea, akatsa izan da. Delitua da gehiago. Boxoloin hortzeon. Bandejan zeneukan. Bueno, eta diagnostiko zehatza, zure bidea egiten ari zara. Badakizu tradizio zerbait, baina ez dakizu eskupilotan atxiki egiteak zer esan nahi duen. Badakit. Labriten ezagutu ginela. Baz parezidu galdetuko. Dozena erdi igande arratsalde euskitzeri begira eta punpalasterrean jarriko zara goierritarren pare. Eutxi goiari. Eskerrik asko Balbadi, eskerrik asko Itziber Garmendia, musu handi bat biei, eta beste bat arte. Aio! Itxoin! Goixoloi! Eskerrik asko! Gaizto portatu! Joanaizko horrikatzean. Bueno, saio honi martxa gehiago jartzeko gure urrengo kolaboratzailea gurekin daukagu. Atu anaza, ze potente dator. Gurekin daukagu Maria Blanco! Si te quieres divertir, con encanto y con primor, eta nik segi behar dut orain klase ezagutu. un verano en Nueva York. Si te quieres divertir, con encanto y con primor, solo tienes que decidir. Un ratito. Hola, Mericho. Casi me mato, yes. Espero nune. Geratu naiz en plan, ez nekila zer egin, oza. Es que oso txula, Bai. Oso guapa zaude, Maria. Oso hostia, oso pijamo, oso rauta nago pixka. Zapi hau da. Osea, parre zintia. Zuri ere zapi jarriko bazenu izango zenun zeite, tol. Ya se bat ala jendari kaina ematen? Ez, ya está. Vale. Bueno. Ya está. Oso noiz egiten haitzi. Ego nahiz ikusten, eta txaloka, bakarrik. Nago. Zer baino txalo gehiago indet. Venga, Venga, a ver. Pixka. Oso ondo ari dira portatzen. Bai. Vale. Eta konprobatuko dugu, hasiko gara zure kolaborazioarekin. Bitu baitzi. No, jarri zara derpente nostalgika. Ojo, ezke bitu, konturatu naiz. Naizela pertsona bat gauza asko pentsatze dituna, galdera asko ukitze ditut buruan, gero konturatzen naiz normalian arrazoia dakatela. Zoi pasatzen zaizue? Zuri, bai, zuko lehin dezu mutil, gete bizto. Arrazoia daka, uste zer pasatzen? Ni beti pentsai izan dut, eukidituten maitxu danak, ze lerdo kuadreia izan dieuneko handila. Gaur egun esatet, efectivament, parre indu, eski bai ez. Irakasleren bat dago hemen? Ba honak izan, bestela, ateako zaizue bortiko 20 urtetan bezalako bat, merezita daka, Beti pentsa izan dut, ez daue ondo, efectivamente, gehiena, beti pentsa izan dut, orientatzailea zertako da euskola bat. Desorientatzeko. Y para llamarte tonta, nere kasuan izan zan bezala. Dale, Maria, venga. Beti pentsatu izan dut, gizonezkoak, mutilak, hemen badago bato beste.
Asko. Baina bazeon, bai, bazeok, jas. Sexu eukitzeuenean ez du egemitzen. Eta horitzen pentsatzen, zeatik kanez. Hain ez que nahi itzitia gustatzen, ni kontura naiz, sexua bea baino nahi egemitzia, sinceramente. Osa, itzainitezu, oie, aizu, hemen para gusto los colores. Batzi guztetza joe txixoitia gainean, ez como, Vale. A mi no. Osea, zuk adibidez, a ber, guazen apur bat. Laburpena egitera. Zuk adibidez, sexu egoera batean, Bai. ja, nahikoa zenuke, soinu apur bat egitea. Ba, ni ikutu barik ez da kasu asko. Bai, ez. Ni hortaz kontura hori zaitzi, ezke jebila, bai. Vale. Ni plazerra itzeitiak mateit. Baina, hemen, interesantia da. Zeatikan gizonak ez duen jenditzen indetor informe txiki bat aitzi. Lehenengo puntua. Itxoin, horretarako, zertaz baliatu zara? Baliatu naiz. Diot. Nere esperientzia, nere bizitza. Bai. Nere lagunak, daskatenak, gente de calle. Txortan egin duzu zure lagunekin? Ez, baina, a ber, konpertu ite deu. Liga hori zen muzta, eta besti, hori ez tezu egiten zuen. Eta en plan, zen muzta, txea, ondo, eta, ez? Bale, igual guge arrara. Niri ez hartu zaku berdina. Nirekin gemitu izan dute. Por cierto, bilatu egin nuela, eta gemitu ez esateko, erderakada da, adiakatu, adia egin, hauendatu. Arki. Vale? Hemendik aurrera... Ega, azterketako galdera, ni izango banintzan, egako azterketa iteuna, lehenengo galdera. Vale. Interesantia. Vale. Ez, nik egia da pentsatu dut, zeatikan ez du egiten aitzi. Bueno, ez da pentsau hori, indet investigau. Investigau, osea, ona ez, hilabetiak a ber, zeatikan. Lehenengoa. Maskulinua ez talako oso maskulinua antzadanez. Gemitzea, itxoin, hau adiakatzea... Hori horrez da, igual, Hori ni ezaten nahi naizena uste horrez da. Ez, baina adiakatu da hitza. Adiakatzea ez da oso maskulino. Hori da, antzadanez ez. Antzadanez. Beste alde batetikan, irakurri dut, lotxa. Ezagutze zuen lotxa zein dan? Bai, klaro. Jendia, benetan ezaten dut. Lotxa. Gero ez dizu ematen, ezkai aharra jartzia lotxik ez. Hernani iragute zehala. Ta hor, portal onduan pixaitia, lotzik ez. Bizi guztia, nido dentala ez tezula pasa izan da, ez dakizula pasatzen, lotzik ez. Ta de repente, gemitzia eta, ai, lotxa. Zono, txika. Zono, kuriosua datua. Gero baita letunun, arnazketatik otean. Ipropesibo. Ez, jata, arnazaketa, ipropesibo pakizu zer dian, ipro, nola izatea? Hipopresibo. Hori, Jesus, ez komplikau. Baita, uleite huela tripakin da arnazketa, ni pentsaet, igual, mutila zeo zerraru, itezuela, eta arnazketa moztu. Eta gero, pentsatuet, dala barruan bizidialako. Barruan? Barrua eta kizona eta hortxe naiz. Hortxe, kontani dute. Ez dakit, Vale. Ez que, klaro, nahi pasa izan zait, de repente, zaude, ez? Hola, zaude. Hori, zerrez batea, ezin bat, zaude hortxe. De repente, duzula. Ze lotxa, tío. Ai, por favor, nena. Ose, ez que eta bideo bat zartuko deu, zen nahi etortze zait burura momentu, hau, bideo bat zartuko deu, mesedez. Vale, bideo bat daukagu, a ber. Zen bideo bat dakat. Nahi badu, ose, esan hori. Batita. Hoxe, bale, nahikoa, ez que se desagradable. Se desagradable. Enough. Vale, baina orduan, nahiago zeruko orduan gizonek dordokek bezala egingo balute? No, nena, pues un gemido barrenetik atatzen. Oia, aizu, mutil. Aurperra hori etzaia zu jarrie. Nere guztuak dira. Osa, inaiz niemen irikitzen. Jarri ditan. Gero baitari ikusiet pornuan, ze investigazioa oso sakon emanun, eta pornua ikusi nun, desagradablia gauzazko dira, eta gero dago pornua. Osa, horrek gizonak ez du egemitzen. Hori erakutsi zian, egote jala mutilak hor barruan, neskak iteitu parafernali batzun mira, que... Eta konklusio moduan, adibidez, zuretzako zelitzateke gizon baten orgasmu perfektua. A ber... Ez, orain egizuko orgasmu. Ene izaziko zuen aurrian horiten, baina niko ze bakarrik nahi desan eta honekin mostuko, ze mutila hau jarraro izait bitzen, atzekoare bai, jendian mentzago tipa, horrezkak ondo eginan, txikas, Ez aizkien mutila gustatzen.
Seguro. Gente sabia, gente sabe. Ni da mutilak, antzadanez, behaien garra eta ateatzeuen momentu bakarra da, da, gimnasi joan da. Ostia, akezinena. Zu, jimea jute ze esatezu. Jimbro txungo jendea, bakigu zinatik airean, ez? Ai, aman, ezka horrek bakik, zerratik gaina izan. Ez gaina zu inkomoda zaudez, nina onduan da, aizu barka, lasaituko. Bueno, Maria, eskerrik asko. Oneano. Txalo bero bat Mariari. Bueltatuko zara beste batean. Eskerrik asko. Altxo. Hau oso raroa izan da. Ba, nina izan. Esan du oso raroa izan gala, ez, no? Bastante lo normal. Bueno, orain datorren gonbidatua arabarra da. Eskerrak, arabar bat, eskerrak. Eta musikaria, ona, besterik gabe, paso emango diot. Zuekin, Idoia Azurmendi! Kaixo guapa, bai. Fuertago! Ai, eskerrik asko! Vale. Eta, oparitxoa, oso ondo. Vale. Zuri Idoia, askotan esaten dizute Euskal Musikaren promesa berria zarela. Hori esaten daue, bai. Eta zuk zer entzuten duzu hor? Bueno, Bai, tia. Eskerrik asko, ez dakit, bai, emuten dago landala fenomeno bat ez da, arabarra naz. Ja, Eta hori gutxi esaten dago, Baina zu ere mugan zaude, ere Bai. Aramaiokoa zara? Bai. Aramaixo? Aramaixo. Vale. Oso ondo. Ondo irutzen zaizu esertzen bagara? Bai, Venga, venga, ozen. Ia ba, oparitxoa hemen jarriko dugu, ikustea? Bai? Venga, hor, ikustea. Vale. Aipatu dugu, Aramaio, zuk esango zenuke ospetsua zarela? Aramaixon? Eta Aramaiotik at. Hombre, eski Aramaixon ga 1500 biztanle. Ospetsu ega danok, nik uste. Vale. Jende hon asko, Aramaixon. Zagutzen dozu? Bai, egon da nago. Bai? Ezagunak ditut hor, bai. Beitu. Eta parrandan ere, bai. Horrez da egiten rock, nola esaten? Eguzki parrok. Eguzki parrok, hori da. Festivala. Bai. Beitzu? Bai. Ostras. Musikazari garela, badakigu ere bai, nola lotzen ditudan, musika ikasketak egin dituzula. Bai. Vale. Osea, nola dau? Osea, zer dira musika ikasketak? Porque da super ambigua, super zabala. Bai, nik ikasiot pedagogia musikala. Bale. Osea, dau goi mailako kontserbatorioa Donostin, musikene, eta bertan ikasi zeike instrumentu baten gradue, ikasi zeike zuzendaritza, komposizioa, eta nik ikasinen pedagogia. Vale. Gizera gauzela gu bai limbo baten, osea, musikene da nahiko ondo sartute. Ondo sartuta, bai. Baina, bai, gauz EHUko fakultadien parien, baina ez dakit, dau hor edifizio beltze arraro bat, eta gugaz hor sartute. Oh, wow, bale. Bai, nik pedagogia ikasi dut. Eta TFG-a eginda daukazu? Bai. Eta izen buruarekin nahiko, diot? Porque oso raroak izatea TFG-en izena. Ez dakit gai izango nazen izen buru esateko. Gazteleraz esango, ze gazteleraz izen zen. Vale. La adecuación de las competencias socioemocionales desarrolladas y o adquiridas en Musikene a las demandas de una actividad musical profesional. Da, izenburue luze-luzie. Guau, osea, horrekin ja TFG-a eginda dago. Bai. Egizesan bai. Ez dakit gai izango nazen hori itzultzeko lan bapatien, así que gero ja ipintzeko horre idatziz. Bueno, ekarri diguzu hau, diskoa. Daukagu diskoko bideoklipat ikusteko, uste dut, ez? Minak elkarlotu gintuen elkar maitatzen jakin gabe
egiterakoan, bideoan agertzen direnak zure lagunak dira? Bai, lagunek eta familia eta bai. Ah, bai. Bideu zemendi gainera. Ojo! Nire pixukidiek. Nun? A ber, altsaskua. Ah, vale! Vale. Eta, kasu honetan, zure lagunak eta familia direnean, pagatu egiten zaie? Hombre, Es que igual izaten da, ez? Favoretxo moduan. Bueno, gero trago bat, afari bat. Perfecto. Euskaldun eran pagatzea. Esperientzia bizitzia. Vale. Sareak aipatzen dira, eta sareen arira, joku bat ekarri dugu. Vale. Ekarri dugu joku bat, eta hementxe dauzkat flyer batzuk, vale? Oroar dira sareak. Sareak. Orduan, zuk aukeratu beharko duzu, ze sare nahiago duzun. Vale? Joango naiz ateratzen. Lehenengo eta behin daukagu. Saskibaloiko sare bat. Vale. Edo teniseko sare bat. Ze nahiago duzu? Saskibaloia. Zergatik? Jolastu nelako saskibaloian, txikitan. Bale. Ona zinen? Txikixe, nire bai. Vale. Orain altua? Bueno, claro, niretzako, bai. Claro. Urrengoa da, armi-arma sarea edo saskibaloi sarea. Ez que zaila da, Ez que hau kristonfobia, armi-armei. Bueno, raro alitzateke gustatzea, igual, ez? Bai, ez saskibaloia. Jo, muten dauna zela hemen... Kobe Bryant! Vale, daukagu orain, laranja sarea edo saskibaloi sarea? Laranja sarea. Oh, saskibaloi afuera, Vale. Laranja sarea edo arrantza sarea? Bai, arrantza sarea da? Bai. Laranja sarea. Zergatik? Ez dakit. Ez que da pura desagradable marraskixe, ez? Osa, irudixe. Arrainek entzungo balizute. Bueno, claro, es kontrakoa. Claro, barkatu. Laranja sarea edo Sara herria? Sara herria. Ez dut ezagutzen gainera, auket nahiko pendiente. Ofenditu ditu honek laranjak, Bueno. Seguro zaude? Bai. Venga. Hau gogorra da, Datorrena gogorra da, Oso gogorra. Sara herria edo sare txakurra? Sare txakurra. Sare txakurra. Bai. Ba, sare txakurra da, irabazlea! Txago bero bat! Tontakeria honen ostean, eskusa batzen, bale, abestiaren arira, bideoklipean ikusi dugun abestiaren arira, baitz egiteko. Kasu honetan, konta iguzu apur bat, kantua zertaz doa, edo bideoklipean zer ikusi dezakegun, eta... Bueno, kantu hau izen zen apur bat, bigarren diskuen abia puntu, nik sentirutenen beharra handi bat nire sareai eskerrak emuteko zelan baitzen, bueno, oin bebai, baina diskue sortzen hasi nintzenien, izen zarako bereziki, bueno, ez dakit importantien nire bizitzan, nire inguruko jendie gertu sentitzie, eta maitasun eta zaintza hori sentitzie. Eta behar horretatik, esanen baingote kantu bat, eskerrak emuteko nire sare horrei, eta bueno, bapurrat nire sareai idatzetako kantu bat da. Eta orduan gurenen bideoklipien bebai, sare horretako pertsona batzuk agertzia. Eta zure lagunak super eskertuta, ez? Bai, ez? Zezango dago. Zado bero bat. Oso, ondo. Ze polita. Orain daukagu, bi aukera dauzkagu, bale? Dauzkagu, bi galdera sobre, bale? Nahiko randoma dago, gustatzen zaigu, limboan gaude, bale? Bategi daukagu, etxeko tresnen inguruko galderak, etxeko tresnak, edo teknologia berriak. Zaiteke edo zer, Osa diot. Aukeratu behar duzu. Etxeko tresnak. Seguro zaude? Ez, baina una. Vale, listo, perfecto. Vale, etxeko tresnak. Nik ere zakitze dagoen hemen, Osea, hau da, sorpresa, vale. Zer kadukatzen zaizu beti?
zer usteltzen zaizu beti hozkailuan. Honek asko esaten du, Osea, eske galdera txorrak dira, baina pertsona bat ezagutu dezakegu, jakinda hozkailuan zer usteltzen zaion. Ez da aukerak. Ez, claro. Vale. Osea, nik ezakitzen daukatzen hozkailuan. Ez... Pixukideak dio, esnia. Esnia, bai, egize da, aztenga gainera zabaltzen tetrabrik mordo bat eta, bai. Solapatzen dira guztiak. Bai. Eta Esnie, bai. ze gogorra hori derrepente ematen diozunean trago nahi gabe, eta... Usaindu eta ez dakizule dan esnien usainez, ez da usain agradabli behi esnien, bueno, nire jatpentzetan. Ez. Orduan, ez dakizu dagoen ona, txarra, eta da horre... Eta kolaka guagota eta listo, sin más. Sukaldeko tresnek rock banda bat osatu beharko balute, nortzuek osatuko lukete, eta zer joko luke bakoitzak. Buah. Ze galdera ona, Ez que zaiontako gehiolariak onenak dira. Dauket, ez dakiz zeba, Osea, etorri jat burure holan. Daukegu lanpara bat salan, hori zengo zan abeslarixe. Vale. Ez dakit dauko, da eleganti dauko lan presentzia asko. Vale. Gitarra adibidez? Tostadora. Guau. Ez dakit zeba. Imagina da terriblea. Tostadora? Tostadora, bateria. Ogize digoten tamien ritmu eta lan egiten. Vale, bai, ondo. Eta bajo bat, adibidez... Ez dakit. Alfombra bat. Ze ona, oso ondo. Vale. Eta zeinekin egingo zenuke kolaborazio bat, eta amestu, diot. Ez du zertan erreala izan behar. Aukeran mundu osoko baten bat, artistaren bat. Billie Eilish. Ojo, vale, Billie Eilish. Eta, ui, zemateta, de repente. Zemotako kantua egingo zenukete? Nahiko soia, holan piano bat eta bi hotz. Onbidapena. Hemendik. Nora... Ez? De hecho, hemen daukagu aurrera Billie Eilish! Bai, bukatzen goaz ja, eta beti egiten da, ez? Bukatzeko modu bat izaten da, kantu bat jotzea, eta horregatik, kantu bat joko diguzu. Hortarako falta zaigu mikrooina, gitarra ere bai, egingo dugu gauza bat, bale? Joku, bueno, gero igual ez moztu, baina egin dezakegu gu gelderatuko gara, sartuko dute mikrooina eta gitarra, eta gero de repente, pantailan, badaude hemen. Jarriko naz hemen kantauko telako. Bale, ez, gelditu hor, utziko dizute ondoan, sofan, eta gero jazuan mugitu, bale? De repente agertuko da hor, zure ondoan. Bale. Publikoa ere geldi, bale? Gaizki, tio, osea... Ez mugitu, bale. Prest daude, hor, bale. 1, 2, 3, geldi. ¡Hombre! Vaya, bueno! Gitarra bakarrik ez, gitarra magikoa! Guau! Vale. Ze kantatuko diguzu, Idoia? Kantauko Cielito lindo abestixe, kantetako danok. Nik igualez, porque daukat mikrofonoa, eta entzungo zaita asko. Ez que, zela bakarrik entzungo... Ez, zu eta ni. Xuxurlatu, apurtxo bat. Vale. Eta publiko kantetako. Publikoak bai, ez? Prez kantatzeko, ez? Cielito lindo... Igual ezakigu. Bueno, ikusiko dugu. Bai, hombre, bai, estribillue. Beintzat estribillue. Vale. Zuekin, Idoia Surmendi. De la Sierra Morena, cielito lindo,
vienen bajando. Un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando. Un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Azkena ba. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Eskerrik asko, Idoia. Eskerrik asko. Mila esker. Zoragarri gozara, Eskerrik asko. Buena, talablo bat Idoia Zurmendiri. Besterik gabe, paso emango diogu Daneli. Ongi etorri! Hola! Ze onda? Zaizu bat ilusio handia ikusten aurpegi horrekin, Kriston gozada, showa. Zabitzain ondo? Bai. Itxosu saio bat. Bai. Elkarrizketa batzuk. Bai. Boh! Oh. Naturaltasuna. Vale, ya Zugarrizkoa. está, ya está. Bai, baina eske nabil, gaur nator zure lana mirestera eta goraipatzera eta adjetibo gehiago itera. Horretarako, gehiago ordaintzarekin nik nahikoa daukat. Hori ez dut behar. Vale. Gaur egin behar dugu, esperimentu bat. Beste bat, ja, vale. Flipaz. Nahikoa da, Torri zara mesedez. hemen kobaia lanetan. Vale. Egin behar dugu esperimentu bat. Ikusi dezutenez, nire lagun eta adizkide, Aitziber Grados, ez da bakarrik orotan bihotz bera, baizik eta gainera da izugarrizko aurkezle bat. Eta pentsatu dut, nola salbatu dezaket Aitziber, noiz bait, esperientzia traketx bat badukatzu, elkarrizketa bat egiten. Hau ezin da gertatu, zesan dudan bezala oso trebea zare. Baina, gertatuko balitz, gaur, sortu behar dugu, seguro bat. Zuk inoiz inozu segurtasun kopiaren bat edo zehose? Ez. Ba, bueno, egin bia da. Asuntua, Aitziber jarraitzu biztazu, txaskarreioak. Vale. No, broma da. Gaur, egingo dugu roleplay ariketa inmersibo bat, guztiok batera, markatu, ez dutzu abixau, baina oso erraixa da. Nahi dut simulatu, esenatokian, nola ditzen, eske euskera, izan dezakegun elkarrizketarik okerrena. Ez nahi zaila esateko ere, bai. Ez, Hau ez da esperimentua ondikan. Vale. Simulatuko dugu, Vale. guztiok batera. Orduan, egingo dugu gauza oso zail bat, nahi bada zute esplikauko dut oso mantxo, irtengo naiz, Vale. txalo ingo zute, eta sartuko naiz beste paper batean. Vale. Eta eukiko dugu elkarrizketarik traketxena. Baina, etxoin, zu orduan ez ara Danel izango. Ez, Eta nor zara? elaboratu dut kontzeptu bat. Vale. Etorri bida gonbidatu bat, bere izena izango da gonbidatua.
aurkeztuko du proiektuat, eta proiektuaren izena izango da, proiektua. Prest? Vale. Bai, hasiko gara, bale, urten bienaz. Segura bakitutela, no die bakarrik 3 txalo, hola. Vale. Edo hola, oinez, gero sartzerakoan. Esan dut erraxa zala, benetan. Venga. Vale, txalo ingo dugu, eta... Zuekin, gonbidatua! Txaskotako. Vale. Joe. Ongi etorri? Eskerrik asko, eharra saioa. Sin más, beira, hemen ekarri dizut gure oso galdera batzuk egiteko. Mana hierrak idatzitakoak dira. Lo único gorriz markauta da zenak ezin ditzu zuain. Da mutu hainaz bak ez da itxan, ta... Vale. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik, ilusio handia egiten dit elkarrizketa honek. Baita niri ere. Esan zer idazten duzu lehendabizi, musika edo letra? Ba beira, egia esan erantzuna nahiko komplexua da. Zeren eta proiektu bat garatzerakoan, beti saiatzen gara, hainbat referentzia fresko eta berri sartzen, baina bai mantentzen tradizioak dakarren freskotasun hori. Ze ezin dugu tradizioa atzean utzi, baina berritasunari ere espazioa eman behar zaio. Orduan, zaharraren eta berriaren arte, zein zan galdera? Letxuga. Idazterakoan, ezki idazten doztia bestixak. Vale. Orduan, hori ez dago gorra izjarritxa? Bai. Vale. Zer esango zenieke kritikatzen zaituztenei? Ados zaude esaten dutenarekin? Gero jartzen du, peio reparaz, punto. Peio ez dozta, no, peio majoa da. Simpatikoa da. Bai, behin partekatu ginen turulo bat gaztea soritan. Bai. Oso tipo simpatikoa, peio reparaz. Ze izan da hori, txalo bat edo broma bat. Sin más. Kamiseta ere, konpartitu duzue, ez? Kamiseta? Peiok hori askotan jarri izan du, ez? Bai, horregatik gauza diruta pixkat. Bai, baina, bueno, gaur. Asuntua da, heiterrak, izuga daizko, ostra barkatu edakat, Markak ostezu, ez dut espektakulo bat hemen montau nahi. Benetan, Osa, nik ez nuke gurako atentzioa deitzea, eta gero honen gainean gelditzea. Zure amona. Nire amona, oso maja, Carmen. Bai, galdera dugu nire amona, nik idatzi dut bai, ein. Bai. Zure amona... Hori jarri dut bakarrik. Zure amona, lehen irakurri dut, baina... Ja ez dago, amona desagertu da. Desagertu egin zan amona? Mexikora fanzan oporretan, esan itzuli inoiz ustego amante bat daukola. Bai, indau extra lanako in Emilia Perez pelikulan. Bai. Bale? Bai, Carmen. Birgena bezala, ikusten. Bale. Dena lotuta. Bale. Da asuntua. Etxeko giltzak non dauzkazu? Nola da posible horrekin ate bat irekitzea? Egingo diguzu demostrazio bat? Ateak ez dakitz, baina nire bizitzan honekin hainbat gauza ireki ditut aitzea. Ipurdia ez, desde luego, porque horrek sekulako idorreria ekartzen digu. Ezken hau dieta baten, pelikula baterako aktoria naiz bebai. Eta irabazi biet volumena. Orduan, ni normal badakito ditxuta zabetela ikustia tabletagaz. Baina hain dut hainaz paper honetan oso sartuta. Zuak itzu ni asko errespetatzen zaitzuela. Bai? Zugarri bat. Eta ez bakarrik zuen emakume guztiak orokorrean. Bale. Guztia. Zu zer zara? Ni lehen da bizi famatua. Gero, badakatakatxo bat. Ez da dena politxane bizitzen. Badakatakatxo bat. Naz oso perfekzionista. Naz bebai oso hausnarkorra. Nik ez diot usten hausnartzeari. Hor platoa backstagean baneoen bebai hausnartzen. Nahi dezu jakin ze hausnartu da den? Ez. Guai. Oie, oso ongi, fatal ez da. Zer dituko dugu, bale. Venga, esan. 2001ko irailaren 11an nun zeunden? Hori ez dago gorriz markauta? Bai. Eta indoztazu igual. Bai. 2001ko irailaren 11an bakitu nengoen nire amonarekin. Mexikon. Bai, elkar pasa genuen, igande oso polit bat janginuen txilakileak, eta ikusi ginen telebistan, gertatu zen,
eventu latz hori. Eta oso zitala eta oso ankerra iruditzen zait publiko zoragarri honen aurrean, tema hori atera izana. Publiko zoragarri bat zarete baiz, txalo bat zuentzat. Esan duzu, eventu bat izan zela hori? Bai, ez egon katerinik, baina eventu bezala, kalifikatzea usteot zuzena izango zela. Zezango zenuke izan zela, istripu bat. Txalo bat. Bueno, gonbidatua zer modu zaude ondo? Ondo da? Izugarri ondo, ez nahi inoiz egon erosoago. Vale. Inoiz ez, orain bai. Danel ez da bueltatuko? Nahi dezu? Bai. Bale, itxain. Orain Danel da. Bai, kaixo, kontzepto, bale, orain. Uste dut, genial, Osea, uste dut, hau baino kerrau aurkitzen bozuz norbait, bueno, pues lehenengo zorionak, porque kompromesu ikaragarriak otzu insoportablia izatiakin, baina, bastante ondo manejado eso? Bai. Ez dut uste? Txalo bere bat, beste bat, zuentza! Oso zaila da, hau. Bai. Oso. Eta... Zure, bai. Ze heterosexuala hori, ez? Olako jendia bizi da. Bai. Han kanpoan daude eta gure gana datoz. Bai. Eta noizbait sofa hontan egongo dira. Bai, bueno, zutitu egingo gara, ze ja saioa despeditu behar dugu. Ai, ama. Eta nik ez dakidanez ondo gauzak izten eta tal, oza, nire exak oraindik ez daki nire exa denik. Guai. Bueno, utziko izut aukera, saioa, zuk izteko, eta tarte hau, nola egin dugun elkarrizketa txar bat, izatea itxiera oso txar bat. Guai. Baina super txarra. Salekuz kanpokoa, ez daki zer. Bale, oza, esan nik gure dana. Nahi duzuna. Vale. Eta bakarrik enteratuko dira hemen ikusten daudenak. Guai. Etxekoak ez. Vale. Pero pitidoa, ez daki zer, telebistaren magia. Ostra, lehenengo lana eta janekatu ze, aurkez lehena itxiana. Bai. Janekatuta hasi naiz. Ze kamara nipia? Itxoin, nizur ondoan jarri behar naiz. A ber. Bai, hemen ego misa deniekin. Bai. Zen mina. Hori da, nire kamara. Babira, guztiak jakin desatela. Segero. Bale, eta agur da nahi. Ale! Hau izan da dena, eskerrik